Espero ez genuen oihartzuna izan zuen proiektua. Hedabideek gure lana zabaldu zuten eta pertsona askok babesa eta animoak helarazi zizkiguten. Crowdfundinga, irratian eta aldizkari desberdinetan agertu ginen, eta ia telebistara ere joan ginen. Egun haietan sentitutako harrotasunak proiektuarekin aurrera jarraitzeko indarra eman zigun, eta une horretan bertan konturatu ginen, proiektua da etzela gurea bakarrik. Zaporeakekin elkarlana ez dugu bakarrik Lesbosen burutu. Hemendik ere bagenuen gure ekarpena egiteko gogoa eta janari bilketa desberdinak burutu genituen Greziako kanpamentura bidaltzeko. Tokiko supermerkatuetan eta eskolan burutu ziren, boluntarioen eta ikasleen laguntzaz. Jendearen elkartasunari esker janari pila bat biltzeko aukera izan genuen. Hilabete askotako lanaren ondoren iritsi zen eguna, Lesbosera joateko eguna. Bertara heldu ginenean, irudietan ikusten genuena baino askoz gehiago aurkitu genuen. Errefuxiatuak ez ziren albistetako zenbakia bakarrik. Beraien historiak entzun genituen, beraien etxeetan sartu ginen eta zuten bizimodua ere ezagutu genuen. Astebetez, Zaporeak elkartearen egunerokotasunean sartu ginen eta bertako sukaldean boluntariotza egin genuen. Janaria prestatu, errefuxiatuei banatu, antolakuntzan lagundu eta beharrezkoa den guztian esku bat bota. Ikusi nahi duzu nola aritu ginen lanean? Eman play! Espero ez genuen oihartzun.